Baziren behin, Nora eta Harri deitzen ziren bi lagun. Nora lotxagabe xamarra zen, eta Harri lotxatia. Baina oso ondo eramaten ziren. Norak Harriri leku sekretu bat erakutsi nahi zion. Guazen, elkarrekin oiez abiatu ziren, Harri artetik ibili eta iritsi ziren Noraren leku sekretura. Hartzulo bat zen. Hor dago Harri, guazen, Nora bere alabarrura sartu zen. Guazen, Harri! Haitzuloak oihartzuna egiten zuen. Ai, Harri sarreran geratu zen. Nor dagor? Inor! Sartu, guazen! Nora, alde guztietara begiratu ondoren, ispilu bat ikusi zuen. Ispilu bat! Ispilu aurrean txorakeriak egiten hasi zen. Guazen, etorri, Harri! Lotxa ematen dit. Lotxa? Baina, zergatik? Zure burua ispilu aurrean ikustea lotxatzen zaitu? Etorri! Lagunekin edo beste batzuekin egiten ditugun gauzak askoz eramangarriagoak dira. Etorri! Harri pixkanaka Noraren gana gerturatu zen. Ispiluaren aurrean jarri ziren biak eta esan zion Norak. Harri, egin irri! Eta esan zerbait? Nora, gora, inorri, bihurri, etorri, irri. Badirudi, hau korapiloak egiten ari garela. Ikaragarrizko algarak egin zituzten elkarrekin. Harri! Konturatzen zara? Ausartu zara? Ez altzaude arro ispilu aurrean ikusten duzun. Horretaz! Bai, Harri konturatu zen, ispilu aurrean zegoen mutikoaz, harro zegoela. Lortu zuelako, bere lotxa eta bere beldurra gainditzea. Elkarrekin, barre algarak egin zituzten, baina gaua ere iritsi zen, kaleko argia apaltzen ari zela nabaritu zuten. Beraz, ispilua bertan utzi, haitzuloari agur esan, kalera atera ziren, eskua eman eta etxerantz abiatu ziren, bazelako garaia, afaltzeko ordua iritsi zelako. Eta harro herri, egin horro eta korri.